Neure aitaren omenez. Gorbeiako haizea. Sarrera moduan. Aite hil jat eta esan gura neuzkiozan berbak eta ezin esan eutzozanak, esan barik gelditu jatazanak dira, orain berari eta irakurri gura dozun zeuri, esango deutsudazanak. Bertan agertzera noatzuna aro baten kronika duzu. Herri baten eta herritar batzuen joandako belaunaldiari osteratxo bat. Herri baten biografia. Askori erakargarri suertatuko jakozan berbak agian. Beste gitxi batzuentzat berriz, bere bizikizunak hain bertan agertuko jakenentzat oroigarri izango direnak. Gogorapen honeik, lekuren batzuk eta ateren bat zabaltzen badautzuz on dagizula. Istorio honek bene-benetakoak dira eta naizen moduan idatziak, zelan idatzi daiteke garen moduan ez bada? Honeik egie dire gero? Esan eustan, hainbat istorio kontatzen ariatan Zeanuriko andra batek. Neure hurrekoak izan diren andra gizon horreik, emondakoari eta neugaz aldi baten egon direnei dautzat zor oraingo hau, neure bizipenari eta neure memorian jorratu izan dodazenei. Berba honek handixek aterea tira aldi bateko neure bizikizunetik sekreto bako denbora bateko memoriak bailiran kontatutakoak. Gorbeiako basabehien eta behorren marruak eta arranotzak, beleen hegaldiak, saien aideetak. Ardien beak eta atseginerako pagoak, betiko pagoak eta txabolak, eta txaboletaraino jausten dan Gorbeiako haizea, txaboletatik bera datorkun Gorbeiako haizea eta gorbeiapekoen bizitza. Hori da kontau gura deutsudana. Bizitza Gorbeiaren beraren antzantzekoa da, goraberatsua, aldazgorakoa eta aldazbeherakoa. Leku burrutzak eta lauak dituena ertzak, amildegiak, kobazuloak eta trokak ondo gorderik daukazana. Nozean behin, gordetako sekretuak agertzen deuskuzana. Gorbeia aldakorra da, gaur eguzkitzu eta bihar lainotzu ageri jakuna. Egun baten, aterrie eta bestean euritzu duguna, baina Gorbeia irmoa da, susterrak beti bertan dituenaren antzekoa. Bizitza Gorbeiaren pareko da, lurra eta haizea, bere barrenea. Sample complete. Ready to continue?